Sukaldariak. Maian ez daukat fallo haundirik, gustokua det jatia. Baina gaurkuan beste aldera egingo det atakia. Euskaldun ontzat maila gorena, zientzia eta artia. Sukaldaritza geitxo degula baldago esatia. Arginan ozen lenda biziko, etorri zena etxera. Batzutan pozik ikusten dednik garbinoa esatera. Grazillaz eta modu honian, osatzen baitu platera. Kopiak sartu ziran unian, nazi zitzaigun gainbera. Onjoen gixan ugaldu ziran, sukaldari txapeldunak, Amerikarrak, Espainiarrak eta noski euskaldunak. Egunkaritan lehiaketetan, dauden guztia aldunak, saltza guztien perejilere bihurtu dira lagunak. Izarraitzeko aize oztua, klabelinezko suflian, erromeruaz atomizatuz patata beltzen gainean. Txirrita zarraz akordatzen naiz, hori letzen dedanian. Ofrezimendu luzia baina errezu motzazkenian. Boro biltzeko eraiki zuten, baskulinari zenterra, berrikuntzaren ikerketaren munduko toki liderra. Goi mailako graduak eta garapenaren masterra, zientzia itxuraz kamuflatzeko azerritz pila ederra. Euskal Herria bihurtu zaigu, sukaldarien herria, mundu hobe bat sortuko duen lehendabiziko harria. Nahiago nuke izango balitz, esango nuke egia, gure gaztiek iker dezaten hauek daukaten erdia. Nahiago nuke izango balitz, esango nuke egia, gure gaztiek iker dezaten hauek daukaten erdia.